Kontxi Beitia eta Iker Arratxaldeo. Bai, kaixo Arratxaldeo. Bi Ramona eta Birbiloba Urduri. Bueno, ilusionatuta, Urduri baino gehiago ilusioa, gainezka. 94 urte eta entrenatzen aritu zara gaur korrika ateratzen. Hoxe. Zuna entrenatu zara? Pues korrika ginez. Etorri zara familia guztiarekin ikusi Kontxiren, hori dena zure familia da? Dana. Mazarete familia. Bueno, beste kuadrilla. Baina gainera familia bakarrik zuzena esan edet. Birramona, Aitona Monak, Gurasoak, Iloba, Birbilobak, eta de... Kontxi, zure momentua da, jarri mena onduan, ze hauentza llegatu da lekuko hartzeko momentua. Kontxi eta Iker, Birramona eta Birbiloba prest dira, hortxe dator korrika, eta hau da momentua, hauentza abiatuko dugu. Haupa bikote, haze momentua, ze momentu unkigarria, eta hementxe dator korrika, hementxe ikusiko dugu lekuko aldaketa, haze jendeketa eta haze emozioa hementxe. Kontxi Beitia, 94 urte, irakaslea inbertze urte, Elbiria Zipitriaren ikasle izan dakoa, eta hementxe dator bere Birbilobarekin, Ikerrekin batera, eta hortxe irudia, hortxe goaz korrika gu ere, ea lortzen duen gu ere sartzea korrikan, eta hementxe goaz, ea gure kameralaria, ez den erortzen, ea pankartak jaten gaituen. Bueno, ikusiko dugu da momentuko irudia, haze jendetza, saiatuko gara gu ere sartzen korrika, eta goazen korrika, aiba erori gabe kontuz, hau izugarria da, haze jende filek hemen gara, zuzenian, haupa zuek eta haupa korrika! Apa Joseba! Apa Joseba, oso ondo, Izugarria, bueno, horrek Apa Kontxi, Nioaz emozioa, ikusi duze, Kontxita Beitia 94 urte, horren bertze eman dion emakumea euskarari bere etxean ikastola egin, eta etxeko logelan, eta etxeko etxean bertan ikastola eta klasak eman dizkea inbertze umeri, Pasai Antxon, eta gero Donostian doan Hernanin bizita, Elbira Zipitraren ikasle izan dakoa, zenbat zor diogun Kontxita Beitia, eta gaur ikusi duze zuzeneko irudia, bere Birbiloba Ikerrekin batera hartu du lekukoa, unkituta eta gu ere unkitu gaitu, Izugarreak korrikak mugitzen duen emozioa, eta guandik ere jarraitzen du korrikak segita segin, izakitzen bat kilometro pasadiren dagoeneko, eta guandik ere jendea zabukatzen, haupa zuek! Eutxi goiari, haupa mutila! Haupa!